Nire ustez hitzak, hasierako proiektua behar bada, ez zuen lortu behar bada hasierako helburua zera pixkat eskualdean nolabait ere Bidasoaren bi aldeetara edo egituratzea, baina egia da, Irun eta Hondarribian erreferentziazko hedabide bilakatu dela euskaraz. Ezinbestekoa, izan ere, ohiko komunikabide edo kapitalaren komunikabide komertzialen aldean euskaraz egiteaz gain, nik uste, hain justu herri eragileetatik hurbil egon den komunikabidea dela. Eta zentzu horretan, herritar eta elkarte askorentzat edo haien lanaren favoretan joan da, ez? Ja ez da euskaraz egitearena bakarrik, ez? Edukia euskaraz kontsumitu eta irakurri ahal izatea, baizik eta eskualdearen ikuspegia, ez? Bestelakoa dela. Ez hainbeste behar bada agintari edo botere faktikoek markatzen dutena, baizik eta beti gora herritarri hitza eman diela, ez? Hitzak justu urte hauetan guztietan. Hitza eskualdera heldu baino lehen ezagutzen nuen eta sekulako ilusio egin zian proiektua gure eskualdean ere sustraitzea edo sortzea. Aipatu den bezala, proiektu hasiera batean Bidasoa eskualdea aintzat hartzen zuen, Irun, Hondarribi, Biriatu eta Hendaia ere, zailtasun proiektua egokitzen joan da gerora, baina nire harremana hitzarekin hasiera batean eta justu eskualdeko ikuspegitik Antxeta Irratian lan egiten nuela ikusita, zuzendari edo hasierako proiektuaren bide lagun izatea tokatu zitzaidan urte terdi bi urtez edo halako zerbait. Esperientzia polita izan zen proiektua barrenetik ikustea eta pixkate abia puntu hori jartzea, ez? Gogoratzen dut proiektua Hondarribin aurkeztu genuela, banako zeneko areto hartan, eta horixe bera nabarmendu genuen, ez? Pixkat hizkuntza bat komunikatzeko, baino askoz ere gehiago dela, ez? Mundua ikusteko betaurreko batzuk, eta orduz geroztik, Antxeta Irratiarekin bezala, hitzari esker ere, bidasotarrok badu aukera, ez? Gure eskualdea euskaratik eta euskaraz ikusteko eta bizitzeko. Hori da hitzak nolabait ere egin duen ekarpena eta nik bizi izan dudana, ez dakit 15 edo 17 urte hauetan, ez? Azkar esaten da, baina urteak pasa dira eta gero hitza utzi nuenetikan ere jarraitu dut egunez egun, noski, edozein irakurle bezala, hurbiletik, referentziazkoa ikusteko egunero zer dio zuten, hori agerikoa. Pixkat lehen aipatu dut, ez? Nik uste dute herritarrok beharrezkoa dugula hurbileko komunikabide bat, ez bakarrik informatzen gaituena, baizik eta gure ahotsari oihartzuna ematen diona. Eta nik uste dut hitzak eskualderi egin dion ekarpena hori izan dela, ez? Elkarte herri eragileetatik oso hurbil, hitzako kazetariak topatuko dituzu behar bada, ez hainbeste deialdi edo agerraldi agintari eta deialdi publikoetan, baizik eta behar bada herritarrekin, elkarteekin, elkarrizketak, bestelako reportaiak egiten, beste ekarpen bat egitea, ez bakarrik kosmos informatibo handi horretan dagoen informazio bola edo korronte hori jarraitu euskaraz, baizik eta euskaraz bestelako ikuspuntu bat, bestelako ekarpen bat ematea bai Irun, bai Hondarribiko errealitateari buruz. Eta nik uste dute hori primeran egin duela hitzak, urteotan guztietan. Nahiz eta kazetari asko pasa dira hitzatik ere, eta nik uste dut denek ulertu dutela aski ongi, zein den hitzaren xarma edo zein den hitzak bete behar duen funtzio, ez? Eta jarraitu bezala, urte askotan.